Ongi etorri Anabasako bigarren denboraldi honetara. Ari garela hausnartzen, ez? Aldatu du. Asko, Pizka beste bat norabide bat hartu du. Eta hausnartzeko ekarri ditugu, bigarren aldiz bilbotar bat, Bilbo irira. Ze jabasan garaia, ez? Ane? Bai, kaixo. Ane Lindane! Txabe bat! Kaixo! Eta bestaldean zarastar bat, Julen Portillo. Hemen txena, bai. Julen, badakizu zein den Aneren benetazko izena? Ane. Izen bat. Baina beste izen bat dauka. Ez que asko investigatu dugu, Ane. Benetan, uste du, zuetariko zenbatek uste du Lindane dala nire beste izen hori. Ni ja gaur egun badakit ez. Vale. Ni pentsatzen una abizena. Abizena, No, barkatu, zuno Bilbokoa zara? Ez, Donostikoa. Amiga, hor dago azalpena. Claro, Zeba? normalean bilbotarrok, bizkaitarrok badakigu Lindane, ez dala pertsona baten izena. Lindane da pestizia baten izena. Eta Barakaldo, batez ere sondan industrializatuak eta Lindane eskutsatuta daude. Eta horregatik orokorrean Bizkaian badakigu ze hostian Lindane puta hori. Eta nola da Gipuzkoan, Lindane? Lindane izango, baina gauza Gipuzkoan. Ze komertziala. Ez dago, Ana, ondo dago, Gipuzkoan. Claro, Gipuzkoa ez dago kutsatuta. Ez goi hau esan behar Claro, tío. Gipuzkoan beti aire garbia. Claro, kabroiak, Bizikletak eta olako Hori, gauzak. hori. hemen gauzurek mutazioekin, eta... Bueno, humoregileak, biak... Hori esaten dute, hori demostratu barko. Ez, humoregileak, eta gauza gehiago ere irrati... Horretik ez dut barrerik egin. Nik inoiz ez dut esan ni humoregilea nahi zenik. Bueno, Humoregilea, bale, Vale, eta nola nahi dezu Irratigintzan ere aritu zarete biak. Bai, Baita, hori da. Irrati libreetan, hain zuzen ere, gaina. Bai. Bilbo iria bezala. Eta... baita ere, ez, antzeslea ere bazara. Bueno, bai, baina antzeslea naiz, kamarera izan nazien bezala, diruagatik. Bueno, claro. Eta zer gehiago zara, diruagatik? Segun, eta zenba diru jartzen duzu normai gainean, az gaitezki hitz egiten. Ez, baina, umeak zaindu ditut, ere bai, diru truk, harako gauzak, ez, baina, bai, kriston arpegi gorra haukadanez, inoiz antzazteko esan izan didate, eta, noski baietz. Eta aurrera. Eta aurrera, bai, eta inkluso sariren bat irabazi dut, eta guzti, bueno, orduan ondo. Bai? Ze sari? Eta labur metraiak ere zuzendu izan ditut, eta hor bai, irabazi nabala sari bat lehenengo saria, Santurtzineko lehenengo saria, Motorastola, El grito de una ciudad dokumentalarekin. Gora Santurtzi. Dokumental bat, sabes, es que soy la hostia. Eta hori, Eta Serena zean dokumentala? Ikusi barko zenukete, bilatu interneten, Motorastola, El grito de una ciudad, es que ezin dute zebez aurrera. Venga, egin horrela eta jarriko dute linka. Bai, hemen, Motorastola, El grito de una ciudad, YouTubeen dago. Gratis da. Ez da behar bada teknikoki oso ona, hori egia da. Baina oso divertigarria bada. Da, Bilbon dagoen rock, motorpunk, talde bati buruzko dokumental bat. Eta, hasta aquí puedo leer. Ze ondo saltzen zaren, Wow. Bai, hype egiten oso nane. Julen, eta zu honen ostean? Ez da esan. Ze sari daukazu, venga. Sariak ez, baina nik lan hain dut matzak biltzen. Wow. Bai. Nik lan asko inditut, Matzak biltzen? Bai. Matzak biltzen, eta baita ere Donostiko akuariumian. Bai? Zertan? Gida. Bisita gidatua. Buroiei jaten emoten. Karo, hori nahi gendun danok. Ez. Baina, Zendia esplikatzen. lortu zenuen. Hau tiburoiak. Eta haueke! Eta hauek garrai txikiak. Eta bereiztein duzu arrainak. Oso zaila da. Baina, ez. Bueno, zenukan kartela ere, behan, klaro. Hombre, ikasin berri zanun, asko. Karo, porque pezera, marrazoa dagoen pezeran daude gauza gehiago. Karo. Adibidez? Ez dakit, bantxe bertan ez dakit esaten. Arraiak eta... Bai. Baina bantxe bertan ez dakit esaten. Ganez goratzen. Ja, ikastetena gehaztu bertenian eta trustu, eta ja... Ja, behar ez dozunean, reset. Hoi da. Informazio berria sartzeko, karo. Escape room baten ere bai lan hain dut. Non, barkatu? Escape room bat. Guau. Bai. Ulertu izut hasieran dugun batek. Polifacético. Guai también. Bueno, poco. Bazekan izatia, baina ez, escape room baten, bai. Eta zerrena zen escape rooma? Zarauzko gela urdina, ez da inoiz indezuen. Ez. Euskera zituko aukera daka, orduan. Bai. Ze guai. Hori, puntu a favor esatena. Bai. Eta ondo, aurrenengo hogei zaioak, hortikan aurrea ja... Karo, zuzertinen... beti berdina, ez? Bai, Game Master esateana. Karo, nigo mintzan ben escape room baten lan egitekotan, eta egin ziaten, elkarrizketa moduko bat, egon nintzen egin saio bat.
Eta, karo, bueno, hori, antzazten ibili naizen ez, eta kriston arpegi gorraekoan ez, egingo nuen, ez dakite, paperen bat, ez dakite ze paper, baina, bueno. Eta, karo, egon nintzen saio batez, eta esaten ziaten hauek, bueno, eta orain etorriko dira beste postalde gehiago, eta, karo, zuet zara escape room horretatik ataratzen. Ai, Ez daukale jorik, ez da... Hori da. Me muero, azkenan ninduten hartu, baina. Eskerra. Me muero, chaval. Guau. Eskerra, bai. Ni sartzen ditzan igual, bueno, astian zehar jai, porque etzan inor juten, baina sartzen ditzan ostiralian arratzaldeko lauretan, eta zan igandian gaueko 10 arte, basikamente, bertan. Buf. Bai. Orduan gomendatzen diguzu ara joatea? A ver, ara joatea escape room egitea, bai. Bai, Lanea, oso ondo dago. ez da bat ere. Vale. Bueno, ze polifacetikoak biak, eta hobeto ezagutzeko pasatuko diegu test bat. Hori da, orduan, erantzun martezue burura etortzen zizuen lehenengo gauzarekin. Osea, berez ideia da Kontuz zeo horregaz, zer dinamikoa izatea. Lortzen dugu, batzuetan. Orduan, berria gaur lortzen dugu. Bale, baina niri ingo diazue galera bat eta Juleni beste bat, ala? bi- Berdina. Bale. Gainera, Orduan horrena batera, gero biek zarete, Leo. Ba, bai, zenekiten hori? Ah, Mira. Nik leheno jakindat. zuek badakizue zein den zuen odol taldea? Ez. Baina ordea badakizue zein den zuen Bai. zodiakoaren signoa, ez? Joder, Super interesgarria, estamos jodidos, tío. Nik uste Ja. nire odola edozein egartzea gala. Ah, bai, opa. Ah, bai? Uste bai, Donante universal, opa, eso, guai. Osea, ni ez badakit hori ez naizela, seguro. Ez de odola... Zara supermereiko, ja, Ni hori ez zerbait. Nenaz nik uste A dut. positibo. Positibo. Nik ez dakit. Eta ez behiratu zezure. Ez, dinot, hori, bueno, gaizki baldin mazauden, badakite ez, medikue. Bai, Hombre, azkar- claro. Bueno, que baita ere, claro, gaizki baldin mazaude, zelan jakingo duzu. Osa, ezin baina duzu esan, ez? Azkar ikusten dute, oza, odola behar bat duzu, Bai. azkar ikusten dute zein den zure odol taldea. Baina manda huevos, jakitea zein den gure signo del zodiako eta ez gure odol taldea, mekamen. Ez ara horoskopo salea? Eh? Ez ara horoskopo salea? Ez naiz magufo zalea. Orokorrean. Ba hori da, claro, horoskopoa gaizki urten. Pues ez, hori normalean gauza ona, kateatzen zaizkio horoskopoan. Beti jartu dena Bai, ona. beti dena ona. Ba, aste hau izango da, itzela, Osea. dirua irabaziko duzu da, gero, osea, aste hau gatzea. Madre, bai. Igual urtarrian jaio naiz da, ez dakit. Joder. Pero barkatu, a ver, zerako Venga. parentesia egin duen. Liburu bat. Baina, Vale, Ez. esto no venía en tu libro de la exploración espacial. mikroa gerturatzeko hori. Hori, abarkatu, bai. Claro, itentzen horrela, digo, pues esto no venía en tu libro de la exploración espacial, ya está. Azkenik, ez dut gehiago esango. Ez ondo hori. Baina, motzian o... A ber, ez Osea, gara erantzuna- berriro, venga, hau ez da gertatu. Erantzuna motzian o... Ez alde ez esplikatu neba ez zergatik liburu Ez, hori. baina motzean, hobeto. Ah, txutxu. ba. Ez dela, minan. Ze ona liburu hori. Gogorra. Disko bat. Grandes éxitos, sinistro total. Burura etorri zaren lehenengo, Kaina kai. Ez que bere... Ba, zelan deitzen da Bere, diska. ez dakit. Maitia uste kaseta erosi nion lehen urtean da. Kaseta? Bai, Eta badaukazu non jarri? Ez. Gauza dakala kasetan Uerra. beak mugikorra hurbiltzezu eta mugikorrian jartzen zaizu musika. Ai, Ze ze originala. Hogeita Bai. bat garren mendea, Bai. Me deja loka, tío. Hori izan da azkenengo nire erosketa, orduan. Horixe. Abesti bat. A ber, ez dakit. Esan zuk, Julen. Berritxarrak laku bat munduan. Happy Barri, Carmen de Mairenarena. Happy Barri, tuyo. Pelikula bat. Vertigo. Intokable. Ze topiko, bota dudana, Bueno, Ez dut ikusi ere, Vertigo zinema baino. klasikoa. Lehen irakurriot ez dakizu, hostia, Vertigo hori buruz eta Vertigo. Pues El resplandor. Oso guapo dago, Bertigo, Bai, ez dakiz zergatik ikusi gabe daukat. Ba, Pues oso zarra delako, ere pereza maten du, Ja, ez baina, jartzea. bueno, ikese el Edo resplandor. lokomotora txikia, gogoratzen za hortaz. Ze lokomotora txikia? Ba, zala marrazki bizidunak. Zuek ez duzu ikusi? Bai, badaki zeintzu diren, baina ez nintzen trensalea. Ez. Orduan ez. Lokomotora batzu, da bat txikia da, eta bain dikan txikia da, eta bain dikan ezin du bat lokomotora lan hain, baina beak nahi du, eta azkenian... Drama Bai. Ba, ez Ondo, dakit da. zergatik. Ba, hemen da kasua. Klikatu hemen. Toki bat. Mendia. Ez dakit zaten. Nire logela? Plan bat. Mendira joatea. Oi hartzuneko guokea jutia. Jatea.
Bai? Bai. Oi hartzunekoa, Bai. bereziki, Bai. zergaitik. Dakalako robot bat, zuk eramatezu parrillara... Barkatu robot bat dago. Bai, Oi zuk hartzunen. eramatezu janaria eramatezu parrillara, eta Bai. zuk zenbakia jartze duzu, eta etortzen zaizu robot bat. Roboteak eramatezu platera maira, eta esatezu, coja el plato, hartzezu Guau. platera, esateu, muchas gracias, me voy. Miau! Miau! Baina hori ere bai badago Bilbon, eh? Bai? Badago Non? Bilbon. Ez dakit non, baina nire pixuki bat junda Bilbon. Bai, benetan. Bai. Bueno, edo hori esan zuten horrekoan. Bai, badago. Ostia, jo amar naiz, bertan robotak pila gustatzen zaizkit. Bai, aunque bueno, Bai, nik tío. daukat ez, gero esaten zu, jo, eta gero ze kamareroak ze... Hori- Bai, bueno, ala ere, a ber, robot hori. Es que robot bat hori ikusi. Bai, ikusena, Komodo eta bada. gainera miau egiten du, pues... Me voy, Gustatzen zait miau. esatea, me voy. ¿Sabes? Abisatzen du. Me voy. Adiós, me voy, miau. Miau. Pero qué pollas, tío, pero ¿por qué miau? Pero... Bai. Plater Zer bat, zaio dela, edo hermano. janari bat. Ai, txitxirioak. Nik txuleta hon bat. Eta Eta, txitxirioak janditut gaur, orduan horregatik. eta gehien gorroto dezuna, ez da beharrezko izatea janari bat. Izan daiteke norbait, zeo zer... Batukadak. Ni itxasuan ikustitutenean en plan tiritak eta bai, plastikoak eta... Sentimendu hori. Ezin dut. Bai, Bueno, ba, hoxe izan. Begira oso definitua, batzatzen duzun hori. Bai, eske gaina gauzat benetan gorrotetena, pegatinak, en plan, jendeak aurpegian da jartzitun pegatina da hola, eske ezin Bai. dut. Eta aztean naranjen pegatinak baita. Hori. Bai, ala. Platanuan da pegatina da, guau, eske ezin dut. Friki, de mucho cuidado, gometxak, ez? Gometxak, eske gorrotu Guk ditut. ikastoran gometxak esaten genizki, eta Hori uste da. dut gometxa datorrela izen komertzialetik, be bai. Ah, Osea, bai? gometx, alako zeo zer da izen komertziala eta gometxak. Eta nik uste den euskara zara pegatina, zara Rollo gometxa. albar, Ah, nik bai. Tranquilamente, Euskaltzaindiak inventatutako hitz bat izatea, Bai, gometxa. perfectamente. Bai. Ezin diaren azkena afarian adostu genuen, gometxa dela, itxaskorrari ezateko. Ah, itxasko. Itxaskorra. Itxaskorra esan etorla bapatea. Igual da, horrela, a ber, badaukagu komprobatzeri. Euskaltzaindia. Euskaltzainia, A ver, Euskaltzainia, Bai, bueno, dago hor, begira. iztegia daude hor, ere. Itxaskorra. itxaskorra da pegajoso. Itxaskorra... Euskal Bai, gramatika. bai, nik esango nuke, Izibili. zerabili ez, baina itxaskorra bai da Ni beti pegatina pegajoso, ez? esaten dut, bai, pegajoso. Pero ni Ni pegatina. borobiloiei gometxa. Eta Nik uf, gometxa ez da. nik gorrotu pegatina. ditut. Ni pegatina, ere. O gometxak esaten genien ikastoran, bai. Ez, Bueno, ez, jarraitu. ez daude, pegatinak euskeraz ez daude. Ez daude, joder, ez. Joder. Gaztetxe batero. Pegata, ez daude. pegata. Ez dago besterik. Horrek pegatak. Bueno, humorea, guazen humorea hitz egitera. Bueno, venga. bueno. Eta, bueno, bereziki Euskal Herrian egiten dan humoreaz. Zer ikusten duzu egoera, panorama? Zuazi. Bai, a ber, eske ontsa bertan justo izan dugu Julen eta biok elkarrizketa txiki bat, apurtxu beto honi buruz, Julenek orain antolatu dauela Zarautzen, ez? Bai. Mikrofono ireki bat, eta esan diot, jode, eske oin mikrofono irekiak Euskal Herri osotik hasi dira pila bat, baina esan behar dut, eske hau esan behar dut. Raquel eta biok izan ginela Bilbon sortu genuen, guk sortu genuen Bilboko leheneko mikrofono irekia. Aitzindariak, ez? Aitzindariak, Aitzindariak. Bilbo mintzat, ze gazte izan bazegoen beste bat. Baina, eta hemen, eta orain zer. Eta orain, Hemen, bale, hemen irakurriko duzue, bariku honetan, dekogula despotorropen gure mikrofono irekia. Baina bariku honetan ez da izango, porque hau ez dugu ez emango. dakit noiz emoitituko guztena, baina. Ez, bueno, baina dana alakoa, esan dut, Bilbon, zegoela mikrofono irekirik, guk egin genuen bat, eta gero beste bi gehiago atera dira, hori bai, Euskal Herri osoan, gu gara bakarrak, non emakume umoregileak lehenesten ditugun, orain Iruñan beste bat agertu da, eta orain Julenena Zarautzen, eta, osea, behar bada orain arteko, gauza bat da humorea, eta beste gauza bat da humorearen barruan dagoen stand-upa, ez? Guk egiten dugu stand-up. Eta zein da desberdintasuna. Ez, osea, ez humorea da, baina eta humorea egiteko modu bat, ez? Zer da mikroireki bat. Bale, mikroireki bat da jam session bat modukoa,
baina bertatik musikariak pasatu beharrean, pasatzen dira umoregileak, stand-upa egiten duten umoregileak, bakarrizketak egiten dituzten umoregileak, bakarrizketa laburtxoak egitera, 10 minututakoak, 7-8 minututakoak, eta modu honetan probatzen dituzte txiste berriak. Ze, karo, zuk zure etxean, ez nahi den etxean, ez? Txiste bat probatzen dut, ez du inork barrerik egingo, bakarrik bizi naizelako. Eta barreak entzuten balin baditut, me piro de ahí, corriendo, osea. Ez? Orduen, karo, gauza hauek probatu behar dituzu beti publikoaren aurrean. Eta alako mikrofon irekiak behar ditugu umoregileak gure txiste berriak eta gure bakarrizketa laburrak probatzeko, eta hortik bakarrizketa luzeago batzuk eratu ahal izateko. Eta hori, Madrilen pila bat daude, eta toki askotan asko daude, baina Euskal Herrian Gasteizen zegoena, baina ez zegoen, gero sortu genuen beste bat Bilbon, gero Bilbon beste hainbat sortu dira, gero beste bat Iruñan, beste bat Zarautzen, eta honek esan nahi du, badirudi zeo zer mugitzen ari dela. Hala da. Siguiente pregunta. Eta sesio horietan edo zerri buruzko umorea egin daiteke, edo badauka horrelako bide, ez dakit bide den hildo bat. Bueno, gurean behintzat, emakume umoregileak lehenesten ditugu, beti emoten diogu ikuspuntu feminista bat, ez dira, zergatik bakarrizketa guztiak feminismoari buruz izan behar, baina noski gure despotorropen hau ez da tokia, ez dakite, umore kasposo egiteko, matxista egiteko, transfoboa egiteko, edo umore puto fatxa egiteko, eta gerta daiteke, inoiz gerta dakiguke etortzea baten bat, ezagutzen ez dugun umoregile bat, eta egitea puta mierda bat, baina printzipioz guk ez diogu hori ez da, gure espotorropen hau ez da hori egiteko tokia. Hori bai guk ez ditugu ikusten bakarrizketalariek egingo dituzten txisteak ez ditugu ez diego eskatzen, pasatu bidoia. Bai, nik hemen nahiko nuke sakondu, Orain. Iruditzen zait Euskal Herrian humoria ez dela bat erresa, beti esatea, humoria Euskal Herrian, bai. Segun zertaz hitzeitezun, zenbateu bertsolaritza eta zitzeite balimazu, da trikitixa eta zitzeite balimazu, da txiste bat ite balimazu horren inguruan, kontuz, euskal kultura zaleak, esango dizu, eske horretaz ezin da parrein, igual, asko dako ikasteko Euskal Herrian, iruditzen zait, oso humore txuria izan berdala ite deuna, eta ez zaite pasa ez tan minimoaz, ez dela kantzelatu iteizue, baina hola, leku guztitan, nahi gertatu zait, bakarrizketa batzuk, bialdu berri zatia, behaiek errepasatzeko, eta... Baina hori nora? Udaletxe batea, adibidez. Karo, baina esan nahi dut, horregatik sortzen ditugu gune hauek, mikrofono ireki hauek, gune askeak sortzeko. Bai, noski, baina hala ere, nire ustez... Baina hori igual ez ala gertatuko Madrilen, ez? Hori da. Kontratatzen duzu, ez dakit, David Broncano monologo bat egiteko, edo... Pues ez dakit, ze humoregile daude. Madrileko realitatea puta mierda bat da, ez? Bai. Baina gitxion garata. Baina bai arrazia dut. Baina, bueno, ez dutela gidoia pasatu behar, ez? Ez dut uste. Hemen esate zuet, negertatu zai, Ez que niri gidoia pasatzerena... Erakunde publikoakin, eta... Erakunde publikoekin. Hor ulertze dut, bai ere bai nahi duelako, en plan... Zuek adibidez, orain beti izan zarete humore beltzaren defendatzaileak, orain ibilizarete Euskaraldirako monologoak egiten, eta hori guztia. Eta hor esan dozue berdine zuen monologo normaletan esaten dozuena, edo zentzuratu zarete? Autozentzura egin duzue. Bai, oza, ber. Por supuesto, ni bentsat bai. Oza, nik ez ditut nire bakarrizketak egin, baina batetik bai Euskaraliko bakarrizketa hauek enkargu bat zirelako, ez ziren gure bakarrizketak, baizik eta enkargu bat, eta enkargu horretan, egin behar duzu, gitxi gora bera eskatzen dizutena. Hori bai, nik nire kutua edo nire izakera sartu dut horrez. Eta bai, ondo esaten duzun bezala, badaude Euskal Herrian behi sakratu batzuk, euskal kulturarekin zerikusi handia daukatenak, uki ezinak direzenak. Adibidez? Baina, ez dakit, ni adibidez egiten ditut, osea, nik badukat bloke bat, non barra egiten doan, Benito Lertxundi, Miguel Urdangarin, Fermin Muguruza, esaten dut bai, bertsolariak ikaragarri espergarriak direzela, egurra ematen diot euskal kulturari orokorrean, banukan nahi ez bakarrizketa bat, non esaten eban, hau ez dute Euskal Herrian ez, baina banukan bakarrizketa bat, non esaten eban, Durangoko azoka gorrotu dudala, eta hotza teuria balin bada Durangoko azoka dudala, popatik hartzen euskal kultura ez, baina badaude behi sakratu batzuk, eta horiek ukitzen dituzunean, segun eta non, zebe bai,
oso ezberdina da publikoa segunetan non zauden. Bizkaian ez da gauza bera, Bilbon, Barakaldon egitea, edo eta Larrabetzon egitea, gero Gipuzkoan jobe bai, beste kode batzuk daude, baina nik bai nabaritzen ari naizela, geroz eta gehiago eskertzen dela, behi sakratu hauek, egurra apurtxu bete motea. Ze bapatean da, apurbet freskoa. Baina bai, arrazoi handia daukazu. Nik uste dute humorea Euskal Herrian eta humorea euskaraz batez ere. Ez Euskal Herrian baizik eta humorea euskaraz ikaragarri autoreferentziala dela, oso zuria dela, eta gauza sakratu asko daudela, ze, gure kultura hauskorra da, eta ustearen beldur gara. Eta azkenean horrek ere bai asko limitatzen du eta asko pobresten du egin dezakeguna. Eta nik konturatu naiz askotan, sabiez aginagan, konturatu nintzen txiste batzuk ez zirela sartu, eta ziren sartu horrexagatik, era como, bai, gertatzen dalako beste gauza bat, hainbeste pobrestu dugu, hau dela eta euskarazko humorea, ze, mistetasik ez dago euskaraz. No hay un mistetas en euskera, no está el chiste de mistetas. Eta ez daukagu alako amankomuneko tokirik euskarazko humorea egiten dugunean. No tenemos lugares comunes. Eta horregatik asko pobrestu izan dugulako, ez? Eta horretan gabiz, nik uste euskarazko humorea egiten dugunok aintzindariak garela, eta aintzindari izatea putada bat askotan, zareko zu sastrakapilo bat, eta moztu barituzu matxetearekin, eta urratu egiten zara, eta aizki pasatzen duzu, baina zuk ezartzen dituzu. Hor jarponen lositos, eta zuk ezartzen dituzu amankomuneko toki hauek. Baina gogorra da, joatea toki batera, txisteak egitea, eta jendeak ez harrapatze, eski ni entendido que eso era un chiste. O aserratzea. Eta ez harrapatzea baino igual bai, ez daudela prest humoria konsumitzeko, ez? Askotan bai, nahi gertatu zeten Euskaraldian bakarrizketa bat inun, eta jendia etzi joan prest humore saio hori edo bakarrizketa hori entzuteko, orduan zuten, hola. Zer rollo? Bueno, hau da super gipuzkoano, Horrela ikuste humorezko rollo bakarrizketa. hortan danagola, da zu hor txiste bat, beste bat, da ikustezu jendia parre gota gutxi da, azkenean esatezu eske, behitu Eta zeiten zu hor, eszenatoki gainean hori gogorra da. Humorearekiko kultura falta dago eta gu ari gara hori sortzen. Baina, pixkat danian da, ez natesan, humoria, baina baita ere musikan, da baita ere gauza berritzaileetan beti da, en plan, kritika euskal, hori, behi sakratu horien partetik, ez? Bai. Reggaetoia euskeraz nola ingozu, elektronika euskeraz nola ingozu. Baina, beste hizkuntzetan dagoen gauza guztiak euskeraz ere bai egotea beharrezkoa da. Galera da, ez dakit. Nire ustez bai. Agian gazteleraz humorea egiterakoan ez esan dizu mistetase txiste hori edo grazia hori, beharrezkoa da horrelako kodeak ere bai euskeraz egotea. Bai, amankomuneko tokiak behar ditugu. Osea, nik esaten bali madizut, zerbait, eta espadakizu hori txiste bat izan daitekeela, ikaragarri pobrea da gure kultura orduan, ez? Ikaragarri pobrea zentzu horretan. Bai. Euskal kultura pobreaenik, ez da inolaz ere, baina horretan, eski gabezia ikaragarria daukagu. Es que no sé ni que lo que me estás haciendo es un chiste. Eta ero esaten duzuna, jarrera hori. Ni batez Gipuzkoara asko ikusi dana, nik uste dut horreko horrean Euskal Herrian oso publiko txarra garela, oso lotxatiak garelako. Baina bebai, ez dakigu publiko humoria egiten denean, publikoa zarenean, emon behar diozula, zenatoki gainean dagoenari. Eta nik uste dut hori da, stand-uparekiko kultura falta dagoelako, oraindik ere askok ez dut ezagutzen. Ez dakite txalo egin behar dutela, ez dakite farre egin behar dutela. Eta gu hori adibidez, beti hori terazten dugu gure despotorropen honetan, astera goazenean, beti esaten dugu, hay que reír como hienas y aplaudir como focas, vamos a hacer una prueba. Batzut eski jendak ez daki, hori behar horrela dago. Hemendik aurreak kartel batekin atako gea atzetik. Txalo egin! Bai, totalmente. Eta adibidez, humore beltza, nire percepzioa da, gitzienez egindan, euskaraz egindan humore guztia ia izan dela oso zuria. Bai, dudik gabe. Osa, beldurra dago, Euskal Herrian, edo ze... Noski baiet. Ni ez getzaitaztuko inoiz. Inun, altxasun, bakarrizketa bat. Eta, karo, hor, berez, bagizuz limita batzua daudela, eta gauza batzuk ezin diala esan, da, ez? Baina, vale. Iritsi zan, zea bukaera, bakarrizketa bukaera, eta justu hain itzan esaten, hori, zuloran parte hartzetela, zulora programan, eta, Julen izena etela, eta, ondo da hola nahi zulotik kanpo jarri diela, zulotik at jarri diela galdera egiten, ze bestela pizkarraro izango zela Julen zuloran eotia, ez?
Ta, karo, jendea hasi zan, en plan, Zurrumurru hoiek, bai, Egin zuten crash! batzuk gintzuen, beste batzuk, baina gehienak gintzuen eman de, Tio, hau bizaten arian deretzat terapia de grupo apur bat, botan un azkenengo txistea zan, venga, agur, Venga, agur, Venga, bai, ya está. lentu. Ja honitzen, joder, sin más, nahi esan, ba egitez dala... Ies egin zenuen altzazutik. Joder, gaizki sentiu nintzen, Bai, gaizki sentitzen zara, niri be bai alako Ez dakit. gertatu zaizkit. Hori, adibidez, Ez nik da- ikusi dut, Ane, zure Twitterrean, zure Twitterrean, wow, dituzu haterrak, Bueno, baina hori Twitter. a lo loco. Hori beste moia bat da, eso es que Txiolariak. Bai, hori fatxak. Baina gertatu zaizu Julen moduen, txiste bat botatzea eta esatea, hostia, laka. Bai, askotan. Eta, bai. Horintze bertan adiez buruan daukadana, da bloke bat oso ondo sartzen dana beti, orokorrean arrakasta nahiko daukana, baina segun eta zeinen politizatuta dagoen aurrean duzun publiko hori, badirudi haientzat behisakratuak, behisakratu egurra emoten ari diezuela, ez? Zeri buruz, Eta zeri buruz, etakideen goitizenei buruz. Bai. Igual ikusi izango zenuten, ez dakit. Toki guztietan oso ondo sartzen da, mundu guztiari asko gustatzen zaio, baina batzuentzat, parkatu hauek behisakratuak dira. Joder, a ber, peña, ni zuen aldean nagoela, Osea, estoy en ese lau. Osea, baina egin dezakegu barre, apurtxu bat, ala. Bai, eta estatu mailan igual gehiago ikustea, igual, gai horren inguruan, terrorismoan inguruan, iteitue, kriston txiste pila, eta mundu guztiak egiteu parre, baina hemen, osea, pixkat ikutze balimazu, gerturatze balimazea gai horta, igual bai da, beste modu bat bizi deulako, ez? Baina, bueno, ez du inok ikutzen, hori ere hor bildur badago. Baina pixkat horretik izatea, Ikutzen dut, eta hori da suabe, nahiko suabea den bloke bat, gero badaukat beste bat oso txungoa dena, hemen esango ez dudana, soilik zuzenean egiten du, txungoa ez, baina adibidez, begira, maruneroa izan daitekena, osea, ja badago beldur hori. Hombre, karo, joder, tío, ez dut audientzia nazionalean bukatu. Ahí va la hostia, claro. Nos ha jodido. Oh, beldurra deko zuen, ya, es que me ha pegado mucho la policía. Uste nuen zara, euskal munduarekin loketuta. Ez, gauza bat baino ez dut esango. Bai, ez. Miguel Ángel Blanco. Hori da, jorratzen duan gai. Bueno, Harry P hor, eta jazta. Ah, claro. Ez, eta hori normalean bebaiendo sartzen da, baina bai da. Baina adibidez ermuan ez zenuke egingo. Bueno, segun eta zelako feedbacka nabaritzen dudan publikoarekiko, baina bai egia da, dala osat super iluna. Osa, azkenean da puskerrei buruzko txiste bat, Un txiste de pedos, en todo momento. Baina, bueno, aipatzen dituzu hor figura batzuk, historia berri honetan, azken urteetako historioan, ostia, oso goza traumatikoa izan direnak, baina jazta ez, esan nahi dut nik uste dut bukatu zela Miguel Ángel Blanco ukiezina zelaren movida horrekin, cuando salió Nacho Cano diciendo más fuerte que nos sigo Miguel Ángel! Osea, ya está, berak egin zuen. Osea, hori baino hobeto ezin da egin, tío. Ai, Nacho Cano. Eske bideo hori. Bideo hori zora garria da, eske. Hori, esan dezue, antolatzitu zuela horrelako mikrofono irekiak. Eta edo zeinek hartu ezake parte, momentuan bertan, aurretik esan behar du. Osea, ni junaitek ez dara utzera area, eta esan, nik inaetin bara karrizketa bat, atea. Bai, baina gu pentsatu deuna da, bentsat aurretikan antolatutako zerbait izatean nahet esan. Orduan bada pixkat. Nahet esan. Falso directo, ez, esaten dana. Bai, ezin zara hor publiko artean egon, eta esan, hori ez, izanen behar duzu aurretik, baino, edonork emon dezakiz. Vale, hori. Azkenean karteluare bai ingoa zure aurpegiak egin, da zuazela erakusteko, eta gu bentsatola planteatu dugu ez dakit zuek... Bai, horrela da beti, toki guztietan. Jendeak izena emoten du aurretik, baina edonork emon dezakizena. Bueno, gure kasuan, edonor emakume asteriskoarekin malima da. Eta arrakasta izaten dute, izen emateek. Zer parkatu? Arrakasta izaten dute izen emateek. Ea bat ematek, bai, gu hortik, karo, ja dara magurte terdi. Eta hortik atara dugu, ezagutu ditugu bakarrizketa hori batzuk ikaragarri honak, adibidez Maider Lazkano eta Danel, edo Divina Komedia dala bere pertsonaia, horiek biak orain antolatu dute Iruñako mikrofono irekia, eta dira, nire bizitza puta osoan ikusi dituan bakarrizketalarik onenak.
Osa, ikaragarriak, bai. Zure supergaldera. Bai. A ver. Ez, hau ez da supergaldea. Ez que orain etorri zaitu beste ideia bat. Ez que ezin naiz ja konzentratu bi gauzetan. Txupitoak edate. Venga, kontatu txiste bat! Bueno, Hori asko esaten hori... dizuete. Noi ez. Bueno. Eta gustatzen zaizue hori esaten dizutenean. Gehiagotan esaten diatelo, esto pa tu monólogo, pa un monólogo tuyo. Eta Raquelek esaten duen bezala, sí, lo voy a apuntar aquí en la libreta de cosas que me importan una mierda. Baina, bai, hori gehiagotan, esto pa un monólogo tuyo, hori bai. Nei WhatsAppetik bialtzeizke audioak eta... Bai. Eta zerantzute zaio horri. Ja, ona! Hori da, hori da, tío. Adibidez, ja gaur nago, ez berriro. Ez dut ez esango. Ha vuelto a pasar una chocano, por Bai. Ai, ama, nago. Hori, Txurarekin zer ikusia omen zuela uste dut. Bai, baina orain prekarietatea. Bizia zarete, karo, humore gileak zarete, baina... A ver, bueno, Julenek esan du berez tela humore gila, leno. Bueno, Nola? humorea egiten duzue. Euskaraz humorea egiten bizi daiteke norbait. Bueno, hor dago telleria. Ni guztat bakarren dago dala, ez? Ez. Ni gaur egun autonomoa naiz, Bai, nik RGIa kobratzen dut. Eta hortikan juten naiz gauzak ordaintzen. Egia gero ere sare sozialetatikan... Baina egin barri dituzu mila gauza. Osea, sare sozialetek emate dute dirua? Ez, niri ez. Osea, Nei pixka bai. Neri... Claro, Baina zara temporada tiktokerra. ezberdinetan. TikTokerra, bueno. Bai, TikToker. Bideoak igotzitut. Eta zelan doa hori, azaldu zaren, ze hori da? Hartzezu kamera bat, grabatzezea, igotzezu TikTokea. Baina, dirua ematen dizu, nork? Bai. Patrozinatuta joan behar du, ez? Bai. Gehien, normalian erakunde publikoa dola izatea. Eta gero hortikan batatzean gauzat. Ez daukazue... TikToka como tal, ez. Adibidez, ez daukazue sensazioa hori. Euskara nola beti doa lotuta erakunde publikoetara. Horrek atzeratzen duela pizka bat evoluzio guzti hori. Noski. Bai, noski, profoste jakina, bai, zelantzari gabe. Osa, horrek ikaragarri mugatzen dau, Julendek ondo esan dagoen moduen. Osa, azkenean, enkarguak jasotzen dituzunean, adibidez, Euskaraliaren enkargu hauek, edo deitzen zaituztela ez dakindongo udaletxetik, azkenean enkarguak dira, eta zuen enkarguetan ezin dozu. Edo adibidez, telebista publikoan aritu zarete. Telebista publikoan ni te puto cuento, baby. Gubillo geun gina. Hori. Gazteako berren, da ere bai pixka moztu bere, esan genuen... Pizkado baino gehiago, gainera ni oso astoa naiz, orduan ni asko moztu behar naiz. Bai, klaro, eske horrek asko mozten dago. Eta horrexegatik nik uste dut oso beharrezkoak direla sortzea guk geuk egindako gauza guzti hauek, mikrofono irekiak, gaztetxeetan jaialeak ezakitzen, edo analakoa, ze guk geuk espadugu egiten ez ditugu askatasun esparru horiek, ez dizkigute emongo askatasun esparru horiek. Gogoratzen zean ginala finalian, Gazteako berren finalian, elkarrizketa egiten, partartzailean familiako jendiai. Bai. Ta zuzenian txan, oza, nahi genuen esatea. Estos se están fiando, ¿sabes? Se fían de nosotros, ¿sabes? Bila mikrofonua deltzen honen, a ver, soze naturala esan, Bai, ez zaite pasa. Niri kostatzen zait pilo bat, tio, naturalitze egitea, takoak esan gabe, eta astakeria gota gabe, orduan, zelan dago, zelan zen normala izango banintz bezala hitz egitea. Zer da, ikusizun batean gertatu jatzuena okerrena. Bakarrezketa batean? Bai. Igual, zuriz galditza, adibidez nire galdera bezala, negola, bai. Bai, oza, nik badaukat bat buruan, oin dela urte eta piku gertatu zitzaidan esperientzia bat, asko izan ditut, txarra asko izan ditut. Baina hori izan zen bereziki txarra. Justo ari ginen pandemiaren atarik lodienetatik irtetzen, ez dakit nola esan, justo etxeko konfinamendutik irten berri ginen, restrikzio pilo bat, baina pila bat, maskaria toki guztietan, eta antolatu zuten Bilbiko plazan, bakarrezketa saio bat, ez? Eta 3 ginen, eta ni irten behar nintzenerako, zipaio pilo bat sartu ziren plazan. Pila bat, en plan, entropel, uste ganen, ez genekien sartatuko zen.
Eta, bueno, izan zen haien markaje bat, gainera kaskoa jarrita, con los escudos, horrela parafernalia guzti horrekin, eta ezkenekien zer gertatzera zijoan, eta ez dakit horregatik izan bazan, ze hostia, aria guztiz galdu nuela, eta nire bizitza osoan eman izan dudan, bakarrizketarik txarrena eman izan nuen, pertsona askoren aurrean, eta gainera ezagun eta maite nituen pertsona askoren aurrean. Eta hon nintzen lur jota, 2 astez, edo gehiago, eta ero konturatu nintzen, geratu zitzaela trauma moduko bat, ja, hobeto nago, baina bakarrizketak egiterako orduan, kriston antxietatea sartzen zitzai dela ez dakitzer, eta horrela ibi nintzen, igual ia urte oso bat, Wow, eta jarratu zenuen, Bai, claro, no me queda otra, baina, bai. Hori jodidísimo izan zen, egia esan. Eta ero, bueno, gauza divertigarriagoak ere gertatu zaizkit. Bai, balitz egiten egotea, eta ura deatean, que se me va por otro sitio, txorrada horiek, baino. Ni golako zer ez dut bizi, ni bizietena izan da, ez diela parrein. Hori bai. Osea, niri izan Hori momentu horrek zelakoak dira, porque Buah. daukazu hor, txaf. Bai, ni goratzen nahi, zan bai, pandemiatik gana eta berri, ja festak antolatzen hasi zian, baina maskariakin, eta distantzia mantendu bertan, da justo usurbien izan zen, eta junitzen, nire aurrenengo bakarrizketa ordu erdikua. Bai. Ordu erdi da asko. Nire txat. Ordu eta erdi ez? Ordu erdi. 30 minutu. Bai, 30 minutu. Nik ordura arte inditun, 3 minutukoak, gehienez 10 minutu, eta esan zima, ordu erdiko dengo zua, venga, iningoet. Gara, junitzen, igonitzen estenatokira, batetik bestea pertsonak eserita zeula metro terdira, musukoa jarritan, azeke. Bajona, bai. Hasi nintzen, aurrenongo txistia, parre ikatzuenin. Ai. Bigarrena, eserrez, tan esan, joder. Eta ordu erdi, honbertet hemen, ez? Eta ordu erdi, hori aguantatzen, bai. Eta hori zan, gaia perikito bat eskapa usan ondoko etxetikan. Argazkia, daude? Salvador. Perikito bat eskapa usan, da, etorri zan justo nere gaina. Oh! Bueno. Jangoikoa. Jokua matezu, da, zen ditzen hor perikituak egin, da, ja, iritzitza momentuak, ja molestatzen izan. Ja, belarrian hortzak egiten, no seke, ja, jendia etzon, ez nahi aten ditzen, ez nahi behira, izan perikitua behira, nire bai txistiakin jarraitzen nun etzuen parre egiten, ordu erdi hori pasan nun, baina, perikito. Osea, vale, aurrera jarraitu, baina... Nire azkenengo txistia aurreatu Perikitoa inun, akatu. 22 minutu, txistia botanu, da, esan, venga, aio, Bai. eta jazta. Bai. Da jetxinitza, hori da, burumakur, da, Jamorir. da esan, buah, es que no vuelvo. Putada da, bai, Bai, guzti gertatu ziren zazkego galako. Eta honena? Osea, bueno, gogoratzen duzu zuen lehengo bakarrizketa, noiz, esan zenuten, venga, hausartuko naz. Berrezken ere izan zen nahiko bitx, osea, nik uste dut izan doala nahiko ibilbide berezia. Ni hasi nintzen bakarrizketak egiten, Bilboko okupazio bulegoan emilelako, eta noizean behin deitzen gintuzten hitzalditxoak emoteko, gaztetxeetan, ez dakit zer, eta ni juridikoki ezin dut esan, baino esperientzia purbet badekot, orduen hasi nintzen kontatzen gerta dakizukeen gauzak etxe bat okupatzera orduan, ez dakit zer, eta, karo, eske, ostia, kontatzen dituzunean gauza horiek oso barregarriak dira, oso kuriosoak eta divertigarriak dira. Eta konturatu nintzen hor, jendeak barriten zuela, esakitzer, eta zanuen, egingo dut, hau, baina bakarrizketa bat izango balitz moduan. Eta hortik jotzen hasi nintzen, eta hortik eratu nuen okupazioari buruzko bakarrizketa bat, eta pixkanaka, hasi ninduten deitzen ez dakintondik, eta bueno, hortik hasi ziren bakarrizketak edatzen. Ni hasi nintzen, etorri zian, nik iteten irratizaiora Aitziber Garmendia eta Jon Plazaola, eta behegin hitzaiten da justo zan barre kastina ite zuen garaia barre librean sartzeko, eta zan nien, animatuko naiz. Bialdu nun. Hori izan zen zure lehenko bakarrizketa? Bai. Telebistan? Bai. Eta gidoiarekin, porque barre librean jende askori ematen zizkieten ja egindak. Benetan? Aukeran. Bai, gehienei. Bai. Bai. Aukeran zenekan. Jaso Hombre, edo ikusten zuten. zan, danaz dan irakurria askotan. El fronter, bai. Bai. Nik neri hainun, nik neri hainun. Bai. Neri bai aukera montziaten, guk idatziko dizu, eta nik esan nuen zer parkatu. Baina eske hori oso zegizten bardez beste baten egidoia, umore... Azkenian da, azterketa bateako bezala, ikaste zu hitzez esan berdezuna, eta... Lo que pasa que ez badan barnegarria. Listo.
Ja, bai, nik ezakit, ez dut sekulare egin. Arraroa egingo litzaiake, baina behar bada da ikustea, errepikatzea eta zurea egitea. Ni Euskal Herrian Buruzkoa inun... egin zenuten, telebistan? Zer barkau? Zeri buruzkoa egin zenuten? Nik inun, kalian bai eukiberko genula pertsona bakoitzak karnet por puntos. Kotxeakin bezala, baina kaletik ibiltzian bai, hori aterkia irikitean emateguenak aterpe batetik 3 puntu gutxi jo. Totalmente. Ta hola, o musika altavozetatik jarrita eramaten jendia trenian, hoi ere bai, 5 puntu gutxi jo. Aupai. Ta puntua galtzian, gatu berdezula etxian, 2 aste konfinauta. Ta gero berriz, puntua berreskuratzen dituzula. Hori, 3 minututan. 3 minutuko. Wow. Eta Sukal Herrian esan dezu, emantzi zutela. Sukal Herrian esan ziren. Joseba Argina. Zer? Hoi da. Bai? Bai? Bai. Eta zeba? Minutu bateko bakarrizketa batin hasieran eta Sukaltzen beste ari minutu ziren. bateko bakarrizketa bukaeran. Eta eman ziren, behe egidatzita aurrenengua. Hori, el txiste mistetas eta listo. Bai. No te da tiempo. Eta bukaerakoan nik idatzen, baina hori minutu bat. Baina eta sukaldatzen bitartean edo... Bueno, zukalatzen, saiatzen ditzan, zozeiten, baina. Egon zara, wow. Baina, Zer bada? ikusi zazuek, Ez que programa hori niretza da, rollo... Niretzat Oso arraroa. Ez dut oso ondo lertzen. Osea, Vale, konfesatuko dut, ez dut sekulare Sukal Herria ikusi. hombre, nik osorik ere ez dut Ni neria aguantatu. bakarrikan. Partea soilik, ez? Normal. Bueno, eta zure moduan Euskal Herria osoa. Zuk zerri buruz egitzen un Barre Librean. Baitu, nien erori nintzen autoreferentzialtasun horretan, apur bat. Ineban, hasi nintzen hitz egiten borrokei buruz, ez dakitzer, Pirinioetara joaten direzenak furgoneta kanperizatuekin, ez dakitzer, apurtxo eta gurra sartzen Euskal Herrian dagoen sektore horretara, eta gero esan nuen Nafarroa, nire bloke klasikoa, Bai. Nafarroa bloke klasikoaren zer hori, eta gero, nola, euskaran nola asmatu zen. Bai hori, 3 minutu també, 3 minutu. Wow, eta hainbeste gauza. Eta minutu zer da gutxi edo asko. Oso gutxi. Oso gutxi. Hombre. Nahi gabe. Begira pasatu dira 40 minutu hemen. Imaginatu. Ja. Benetan? Benetan. Ez da broma. Eta horregaitik... 8 ordu daramatzagu hemen, barkatu, 12 ordu. Horregatik zer? Horregaitik, eta ja, bukaerako gure blokea sartzeko. Ez, baina ditugu kaleko galderak. Kalera atera ginen, Bai? bai, zuen inguruan galdetzeko, ez, besteen inguruan galdetzeko. Baina zuek zaudete hemen, orduan, zuek erantzungo dituzue galderak. Bale? Nori eskatu diozu dirua akabuko aldiz eta zertarako? Nori eskatu diogun dirua. Mira. Ostia, baitu, nibola honetan, nik ez doka, osea, te digo, RGIaz bizi naiz, eta, bizi naiz prekarietatean murgilduta guztiz, baina asko kostatzen zait dirua eskatzea, ez dut normalean inoiz dirurik eskatzen, oso deseroso sentiarazten nago horrek, eta azkeneko bolada honetan dirua utzi egin izan dut. Wow. Eskatu baino, que no se entere lanbi, ese principio ezin duzu diru utzi, baina, Venga, zenbat pi jarriko ditugu. Ostra, nik ez dakit zenei eskatu dioten dirua. Jasus, nik. Zait. Zuk? Badakizu? Eskatu? Nik eskatzeten momentuan bizu maitet. Claro. Que 2.0. Ostia, oin dela asko saiatu ziren gu atrakatzen Bizun bitartez? Bai, super raro. A ver. Egia zu bizun bat! A ver. Benetan. Kontatu hori. Nengoen. Si gelditzen da telefonoa ere, osea. Bai, atrakatu dirazu, hau. Egia zu bizun bat, 6-8-7, lau bi. Nik ezin dut bizumik egin. Ez Nire da DNI-a. bizuma egiteko modu, ezin dut bizumik egin, sin más. Eta harinen Bilboko taberna batetik urteten, apurbet Moskor, eta kanpoan egozan pare bat gazte, en plan, un poco kani, ez dakitze, eta hasi ziren gurekin hitz egiten, hasi ziren apurtxo bet bazilatzen, eta ere hasi zen bazilaren maila egotzen, eta en plan, se estaba poniendo turbia la cosa, eta se decían, que nos hagáis un bizum, yo no puedo hacer bizum, me da igual, pues tu novio, ¿tú qué dices, chaval? Eta bizum, o sea, super turbio, eta bizum bidez atrakatzen saiatu ziren. Ai, ama. Bai. Eta zein zenuten? Ese bez, popatik hartzera bidali, Agur. gilipollas, pargelas, joan ginen. Baina haien asma zen, hori guri dirua lapurtzea bizun bidez. Ai, ama. Que modernos. Joder, 2.0. Bueno, galdera arraro bat, a ver. Oholtza,
bazterra edo bazterreko holtza. Eta zergatik. Zer da bazterreko holtza? Hau da, berak gero azaldu zigun. Zer nahiago duzu, foko pean egotea, osea, holtza gainean egotea, holtzatik kanpo, osea, foku mediatikotik kanpo edo foku mediatikoaren... Pean. Foku mediatikoa. Vaya marrón, ¿no? Marrón. Ja, ez que ez dakit. Behitu lehen esan duguna, azkenean foko mediatikoan zaudenean bai moztu bar zara pila bat, así que nahiago dut jarraitzea egiten da izen. Osea, ertzan. Baina, bere zitezunare bai... Osa, oia, holtzan, ez? Holtzan, bai, Bai, holtzan. nire bai, Hori holtzan. bai. Ze, ez diatzu balio, Amaia. Egiten dut rari oso bera, begira egin hori. Zu badakizu egiten? Zer, horrela? Ez. Ah, bai. Hori, eskenik ez dakit. Bai. A ber, Julen? Claro, tío. A ver, venga, igualena. Euskal Herri mailan zein da zure musikako krasa? Crash! Bai, crash. Bueno, Crash. zure Euskararen Mailan, mailako krasa. A ber, Ez da itxaron. izan behar musikari, alde izan, zimaz, Euskal Herriko Bai, humoregia, pues, ez dugu izango, porque asko ez daude orduan. Famoseoan, Nor da Osea, gure ez dik crash. balio, enere zigaren piztuko biztilagunak. Zorionak, baina... Ostra, nire crasha beti izan da Zurine Hidalgo, baina... Hostia, claro. Karo. Claro, bezare, bai nire izango litzatiko. Karo, Zurine. Baina... Baina baita Ahora, las ere... Maldivas, non dago, Zurine. Gorka Urbizure bai. Ba, inoizke klasiko bat da, orduan ni Gorka Urbizu ez dut esango, baina... Peio reparas... Ah, tío, Ez. Ja, Bere posterra, beto. Nahi arraunian hasi. Ez que nik benetan esango banu, zein da nire crasha, osea, nire gustuak dira super arraroak. Venga. Orduan es como, guau, tia, ez. Ruper Ordorika. Ez. Baina, baitu, jazta, osea, armairutik Muguruza. irtengo naiz. Venga. Horrela, hementxe bertan, Venga. irtengo naiz armairutik. Nik voltereta bat emongo nioke, edo berak neri emongo liak, igual esan da horrela. Osea, jazta, osea... Que hype. Oso ona naiz jaipa sortzen. Hau izango da promoa. Perurena? Bai. Arri jasotzaia. Bai, ez, beste perurenaren bat aldago, honetan. Bere semea izango dara. Arrejotzen Ez perurena aita. Perurena aita. Sí. Ostra. Bai, jazta. Armairutik irtengo naizela esan dut. Egia esan harrigarria, Orain egin barrio perurena. Kasuria. Bere telefona zenbakia daukat. Bai? Bai, Et- lagun batek pasatu zion, en plan, borratxero, ¿quieres el número de perurena? Yo sí. Sí, dámelo. Bilatzen dizkiot, en plan, WhatsApp, ez. Te imaginas? Sekulare ditu. Nire galdera da, ia badako zuen rutinaren bat edo ituraren bat, estenatokira igotzerakoan. Nik bai. Esan daitezkenak, ez? Ez. Osi errepende, ez. Nik arnaza hartu, arnaza aguanta 10 segundu, Ah, bai? eta lasai bota, eta ordu nigo. Ah, bai? Bai. Ba, ni eske ez dakit ez, osea, errepaso mental bat egiten dut. Hori bai, egun horretan zehar, behin eta berriro errepikatzen dut, osea, errepasatzen dut esan behar dudana. Ez daugat inolako mobidarik, orokorrean. Eta gero, saioan zehar, bueno, ez dakit, ura edo datezuen, osea, ura edo datezue kainak. Txaloite bali maue, teatu bestela ez. Claro, Orduan gutxi. hori movida da, Nola, karo. nola? Kasu txistea botatze bali mazu da, txaloite bali maue, ordu nitezu, ean ite, aprobetxatzezu. Baina txalos bau egiten, Claro, nik Yeah. adibidez batzutan eskatu izan dut, nire bakarrizketa batzuetan, karo, edan behar duzu. Eta edaten duzunean isilune ikaragarri deseroso bat sortzen da. Orduan, nire bakarrizketa batzuetan esaten dut, venga, nire bakarrizketaren lehen araua da, edaten duan bakoitzean zuek ni txalotu behar nauzuela. Eta horrela behintzat, isilune horrekin apurtzen duzu, eta bai, modu horretan, sortze duzu jendea apurtxuet parte hartzea, tio. Alako Ez dut inoiz modiak pentsatu, bilatu baina. behar ditugu hemen Euskal Herrian, tio, eski jendea oso paradita da. Baina bai, hori da mardana, eta... esku altzateten parrein, da txistea botatze zunean. Bai. Karo, estatu batuetan egiten zuten lo del pedepum psh. Eta horrela jendeak bazekien orgak bat zegoela. Ba, igual hemen Euskal Herrian alako zerbait behar dugu, bai. Nik alako jolasak bilatzen ditut, batez ere, Bilbon ez hainbeste, baina pilotik kanpo nagoenean, tomaidaka hori edo feedback hori lortzeko, jendeak berez ez daukana, alako mobideetan, alako jolasak eta bilatzen ditut. Nioen digan krasa pentsatzen nahi naiz,
bueno, izan daiteke humore gilen artean, euskal humorearen barruan egon den hor eztabaidarik. Rollo fuerte, piensa. Oraindik ez, hori da. Oraindikan hasi berria. Ez arete hainbeste, ez? Eta badago humore gileren bat ez zaizuena bate gustatzen eta jendari gustatzen zaiona. Bai, Leo Harlem. Buah, eske oso topikakoa. Zenitikoa, Ai, horrible, eta jendeari asko gustatzen zaio. Asako. Eta beste bat? Venga. Leo Harlem, bai, badakizu nor da. Badakizu. Bai. Kuñau. Agertzen da, ¿cómo se llama? Santiago Segurak egiten dauen beste pelikula puta horretan. Tipoak ditu betaurrekoak, horrela de pasta. Bai, hor dekozu. Un puto cuñado. Hombre, claro, badakizula norden. Un puto cuñado. Mítico El Club de la Comedia eta hauek. Eta Euskal Herri mailan? Ez que Euskal Herri mailan ez gea hainbeste jende ibiltzen ez dara, orduan. Ez gea, nik uste ez gea. Komunitate bat zatea. Baina basikan jende gutxi gara. Marroia da hori galdetzea. Ez, baina gutxi gara, eta nik uste dut orokorrean egiten dena. Nahiko ondo egiten dela, batzuk gehiago gustatzen zaizkit, beste batzuk gutxiago, baina ez da usain beste, baten bat ikaragarri txarra dela esateko. Oia. Ez que, hori da zuta. Estela, estariak ikaskando, hombre. Eta gaina nik uste leheno esan deunare, bai, nahiko humore txurila danez, erraz entzutea eta ikustea. Gero hori da, gauza bat, da gustatzen izun nola iteun, o ez. Adidaz, nik nire burua, bagit, asko dakatela ikasteko hendik, baina nola, hasi berri naizen mundu hontan. Ez que, bai, nik orokorrean Euskal Herrian ikusten ditudan humoregile guztiak, esaten ditut, hau, hasten dago. Igual, askori nabaritzen zaia, hasten dago, baina ona da. Edo, badirudi, gauza onak egin ditzakela, orduan nik uste dut horregatik hemen oraindik ere ez dagoela Leo Harlem bat. Oia. Zorionez. Baina gongo da. Artista zarenien eta batzutan dikozu beldurra ez arela oso originala. Zeran beldur hori garraitzu duzu? Ea beldurra badeko zuen originala izateko eta ez izateko eta ez kopiatzeko, hau eske oso eginda dago, gai hau. Bai. Dana inda dago. Eske gaur egun gaina sare sozialakin da, originala etza izango. Gauza da, kontatu nahi desuna zure modura kontatzia. Nahet esan, anektan igual gau gai berdina da zitzaitia, baina anekingo modu batea eta nik beste batea. Originalak ez gai izango. Claro, eske, adibidez, euskararekin gertatu zen, igual ez duzu honetaz hitz egin nahi, osea, bestela kortatzen dut. Baina, bueno, mozten dugu. Eta kortatzen ere. Barre librean, egon zan polemika handia, egon zarako elkarrizketa bat, bakarrizketa bat, egon zana guztiz plagiatua. Plagio bat, bai. Bai, oso potentea. Nahi dezu ireki meloi hori edo ez da? Bai, nientara du nintzen nahiko gainetik. Bertan agertzen zen, barra librean agertzen zen emakume batek, humoregile batek, zuzena, gero ikusi nuen, bai, esan plagio bat izan baizik eta itzulpen bat. Itzulpena, osea, bai. Uste diferentzia hor da, hola, ez? Itzulpena. Claro, baina gehiago, osea, nintzen enteratu, bai, badakite, Enar Alvarezek esan zuela, oie, ordaindu honegatik, ze nik azkenean nik idatzi dut, baina ez dakit gero, karo, bebai izan daiteke, ez dakit, baina ez dakit hortik jo bat zuten, en plan, bai, eske abesti bat dago, eta nik abestia abestu dut, ez? Osea, eta ni telebistan agertzen naiz kantando bizkotxito, ez datorriko nigana Rosalia, ez dakit. Baina ez dakit hortik jo bat zuten. Ez zuten ezer esan, eta jazta. Vale. Osea, ez zuten erantzun. Nik uste dut asuntua dela, gauza dela kopiatzia, eta beste gauza da ideia hartzia. Edo moldatzea. Zu... Ez dakit moldatu bat zuten, eta izkin nintzen enterat. Zu nahi bali mazuk gai bat eta zitzein, eta gai hortan blokatu da bali mazaude, bakazu informatzia, ikustia, igual honek horta zitzein zuen. Ikuste da, ideia horrek ekartzei duzte ideia. Noizbait kopiatu duzu zerbait. Ez, baina behitu, nik adibidez horregaz, esko imain nengoela pentsatzen, askotan gertatzen zaidala, nire lagunekin eta izandako elkarrizketetan sortzen direla ideiak eta gauza divertigarriak. Eta askotan esaten diet, hau erabili dezaket nire bakarrizketa baten sartzeko, baina eske txista hau zurea da. Sartu, oin arte beti esan diate baietz. Baina adibidez, niri oso itxusia iruditzen zait, eta askotan ikusten da en algunos opens, askok, azten direla hor kontatzen mobiak eta esan duzu, txiste hori Twitterran irakurri duzu. Nik ere bai irakurri dut eta ez da zurea.
Eta niri hori etzait bat ere ondo iruditzen. Barra libreak gertatutako mobideari buruz ezin dut hitz egin, zentratu nintzen oso gainetik eta gainera berandu, baina bai, osea, plagioari buruz hori esan dezakean. Nire etzait bat ere guai iruditzen, eta ja te digo, openetan askotan ikusten da, hori kontatzea tipo bat, eta esatea, tio, nik txiste hori Twitterren irakurri izan dut, kabarroia, oza, no te lo arroguez, zeni adibidez lagunei esaten dira, eta hori erabiliko duta, ondo deritzozu, zu gauza bera inbarko zenuke, no sé, txiki. Bai, nik bakarrizketan kopiatu ez, baina egia TikToken daola, bueno, eske TikToken pixkatola funtzionatzen mundu hori ere bai, ez? Ba, TikToken berregiten dituzu, ez? Bai, hori da. Da, berregin ditutenak kopiatuta izan da euskeraz, baina egia esan oso gutxi. Eta zuk esan dezunare bai gertatu zait, lagun batek txiste batin, eta baimena eskatu, claro. bideo bat ingo etorrekin, bale? Bai. Claro, es que TikTokeko idiosinkrazia ezberdina da. Osa, azken finean, berregiten dituzulako beste batek egindako bideoak. Eta ja, gainera, euskaraz berregiten baituzu, de puta madre dago. Bai, baina bakarrizketetan jendia ikusteare, bai. Ba, hori, txiste klasikoak bata bestian atzetik aninda, hala, bakarrizketa bat indet, ja, bai. Bai. Bitu, lehen esan duguna, dan eginda dago ezakitzer gai berari buruz hitz egin dezakegu, badakit, badagoela, bi humoregileen arteko liskar txiki bat, batak diolako besteak zapaldu diola o lapurtu diola txiste bat, eta nik inoiz entzun izan dut txiste hori, eta esatu dut, txiste hori lapurtu dio, edo konklusio horretara iritsi dira biak azken finean. Popularra delako, ez? Bai, bueno, no era difícil llegar a ese lugar, no? Nei gertatu zait, TikToken bideo bat inun, txiste batena baina dela gutxi, eta TikToken jarraitzeiten batek Twitterrera pasasun. Eta Twitterren ja, ez da gizem bat like, elkar banatuta, eta idatzi nioen. Hori asko gertatzen da, ez? Orain, Twitterren daude kontu asko, hori memeenak eta asko dira, ekarriak, eta... Bai, hori oso ohikoa da. Oso ohikoa, bai. Eta hori oso txusiago, eta zin izan zen. Hori, zin da txistea. Ez que ni galetu diot eta... Ez que pizkat eskibatu nahi, neresten nahi sarturez momentu hontan berekin ze ondo eramaten naiz. Bai. Eta WhatsAppetik gani datzen nioen, oso una txistia, Gero erantzun nintzi, gizuria dala, baina... Gizuria dala, baina, badakizu. Bueno, hori da, behintzat jarri ez. Hauek, gureak ez dira, beste batzuenak baizik, ez? Hori da, aurreko saioan uki genituen Ines Osinaga eta Josunereak iztein, eta utzi zizueten bakoitzak galdera bana. Bueno, Inesek bi, berak nahi izan zuelako. Orduan, Inesen lehengo galdera da, ardo beltza ala txuria. Ui, neguan beltza eta haudan txuria. Nik nola ez deten ardu edaten, baina atekotan txuria. Eta gero, serie bat gomendatzeko. Bazter serie gomendatuko zenioke. Ez que ni arazo bateko seriekin, lehen nintzen lagun bategaz, nik ezin ditut seriak ikusi, tio, antsietatea sortzen diote. Benetan, ez, como bapatean kompromesu bat, ikuste oso kapitulo bat, eta kapitulo gehiago ikusi bat dituzu. Ke kompromiso, antsietatea sortzen ditu horrek, nik ez ditut seriak ikusten. Guazen. Horrek ez du antxetaterik sortzen, babeitu hori. Erraz ikustea. Bai. Eta desten da, eta dana. Eta gero Josunarak iztainen galdera da, zer da negutik gehien agobiatzen zaituztena? Agobiatu, eske nik negua gaz ezin dut, tio. Negua gaz oso gaizki pasatzen dut. Nik behar dut eguzkia eta argia batez ere. Ez ni gainera bezina oso txeilun batean, oso hotza eta oso ezea. Osa, bizina ez, zulo orte galara, vamos, directamente, kasi. Eta oso gaizki pasatzen dut. Oso gaizki pasatzen dut neguan. Nei agobiatzeitena da, arratzaldeko 6 ja iluna dola. Horia, tio, buah. Hori da okerrena. Bestela, bueno. Bueno, gaur da, negurik luzeena. Gaur ez da egunik. Gaur indefinidoa da, gaurko eguna. Gaurkoa bai da. Gaurik luzeena, baina hemendik aurrera atxaldeak izango dira luzeagak. Santa Lucia, da. Osea, gaur da solstizioa edo? Gaur da Santa Lucia, los días más cortos y... Bai, Santa Lucia. Planetak egiten dut movida hori, tio. Nik uste dut baietz, gaur dela. Baina bere Santo Tomasen, ez? Eta batean ez altzen baina uste dut, osa gaizki jarrita dagoela, ez? Aldatu dut, ez? Zegoratzen zate San San Juan ez dela berez gauik laburrena.
Osa badakizue hori. Bai. Esaten da, baina ez da. Osa, San Juan Da beste egun da bat. beti eta lauean, ez? Bai, Uste- gau motzena, ez? Hogeita irutik hogeita laueko gau Ez, motzena da. ez, hombre, no? berez da Bai, beste ez, bat. hori da. Begiratu interneten gaizki jarrita dagoela. Esta discusión O sea- sobre ciencia. O sea, claro, kultura popular, pues San Juan oindala zenbat. Pues Vale, a vale. saber, esan egon Zeu badakizue Euskal Herrian bere garaian astiak 3 eguntz eskala. Bai, Eh? aste arte eta aste Eta azke azkena. azkena. Izan ze akabo. Joan, Bai. orain iritsitzea hortara. Ez, orain iritzi naiz ez. Baina, a ber, hau egia da edo txiste bat da. bai. Gero astea berriro Claro. hasten zen, astelenetik. Sí, ja. Benetan. Zaiet. Eta hau dago dokumentatua. Bai. Dio Koldo Michelenak idatzi zuen. Koldo Michelena, bat Bai, Eta ez Jose zuten. Maria Satrustegik Bai. idatziz hor deko zuen liburu horretan, Bai. jartzen du astelen aste arte eta aste azkena. Oia. Izan ere trilogia bat atera zuen, Oia, astelena. astelena, aste azkena. Bai, da Kresala, Eta Arginano bai ez datu intzu. Bai. 3 egunak ez A ver. Bai, Hau da Basileo bat edo? Ez. Ez, Nik ez nuke sekulare Euskal Herriko movida bati buruz fascinatuko, ez da inola zer. Ez da, Behin Bueno. sakratu bat da hori. Eta orain... Osa, ja ez dakit. Eta eguena, ze? hori gero etorri zan. Gero Eta bizkaiera zer? Benetan. Claro. Ja, baina bizkaieraz da eguaz. Bizkaitarrak beti izan zate oso Eguazkena, orduan Bizkaian bazeuden zazpiegun. Ez, baina gerora jarri zituzten asuntua zen, hori berez, asteak 3 egun baino zituela, baina gero, jo que sé, pues con el calendario gregoriano, su puta madre, zan zuten, hombre, hobe datorkigu 7 Ez que 3 egun? Hore, mundu guztiak zazpite bali baitu dago 3, Eta joder. izan berzarete rarikoak. beti. Ez, baina esan bar zuten, ai, berezia, gure berezitasuna, zelan galduko dugu hau. Baina, karo, pentsazazu, oza, zen astelena, asteartea eta asteazkena, eta gero berriro ere astelena. Hoi da. Putada bat, nahiago eta astea. Baina ez que zuten oporrik igual. Eta Ez dakit. erantzun dituzue gure galderak, kalekon galderak, aurreko gonbidatuen galderak, eta bain, zuen txanda da urrengoei galdera bana uztea. Ah, bale. Eta ez dakik nortzuk izango diren. Ez dugu inoiz esaten. Vale. Bueno, Hau abisatzia bazenek. Guk ere ez dakigulako. Nortzuk izango diren. Vale. Sorpresa. Haien, ja, ez que, karo, ez dakit. Venga, ni klasikoa galdetuko dut. Puntatzen horre galdetu dut. bai. Nola garbitzen zoi ipurdia? Atzetik aurrea edo aurretik atzea? Niko hain kontatukoet anekdota edo eztea, neri intzian galdera hau, oindala, 10 urte, Julenek, neri? De hecho, claro, 10 urte. Eta akordatzen zara? Erantzuna Bai, sinitza. Ez que- gaixo Ze nintzen. fuerte. Ez que ni bere begirari izan nintzen. Nere aurrenengo udalekutan begirale bezala, 18 urtekin, bere begirari izan nintzen. Zenbat urte eko zuzuk eta, oza... Nik orain 21 bat. Ni guain dela 10 urte 18 bali maneskan. Ja, Aste azkena, astelena... Errokarratua, Dala 94 orduan. Dituzu, 28. 28 urte. Vale, vale, 28. Ostra, ondo da, neretaz gogoratzia galdera horrekin, eh? Horatzen ez baina nun eta iruditu zitzaidan galera aberrante bat. Osea, esaten Eta da, zelan, eske nik pentsatu behar dut. orain. Hola, bueno, nik ez dut dingo, ostia. Ez, Nik ba, dakit nola beitu. itleten nik. Horrela. Ginekologoek beti esaten dute, hobe dela, horrela egitea. Barrutik Horrela, kanpora, nik claro, egiten dut claro. horrela ere. Hori diote Zuk? beti Nik ez, ginekologoek. nik atzetik aurrea. Atxetik handera? Eta zuk? Ni ginekologoek esaten dute Kanpotik moduan. kanpora. Horrela. Hori. Claro, Claro. fuera. Hombre, pero si es que Gero logikoena da. Bizkarreaino, ez? Karo, bizarregaino, hori da. Hombre, es que aurrera botatzen zudana. Bueno, Ez, ni Vale. atzetik aurrea. Ta uste zuena baino jende gehiago, eh? bai? Bai. Eta ez zure galdera? Jode, es que karo, tío, es que oso galdera. Eserita edo zutik. Claro. Noiz harrapatu zenuten azkeneko mozkorraldirik txoroena. Eta kontatu anekdota. Eta kontatu anekdota, karo. Horitzen bali mazarete. Zure kasuan? Ba, aurreko zapatuan. Pues claramente, zalantzari gabe. Azoka. Hor, mikrofono ireki baten ostean. Eta, bueno, mandanga, patxarana, eta dana ondo. Bai. Bueno, patxarana bada ere bai Euskal Herriko behi horietako bat. Bai, behi Behi. sakratu bat. Sakratu. Bai, niri asko gustatzen zait. Patxarana asko gustatzen zait, ordea ez dut aguantatzen sagardoa, tio. Ez? Euskal Herritik botako naute, tio. Ez dut Bueno, aguantatzen. patxaranekin badukazu hor Ja, pasea. hor behintzat, ja, Zurea, Julen? Zer? Erantzun eren galdera. Ez que bat etorri zei burura, baina ez dut kontauko.
Bai, venga. Eta horrekin bukatuko dugu programa, orduan bukatu behar dugu. Venga, goian. guazen. Venga. Hau ez dakit inorrek, Bueno. Laneria eta perburenaren artekoa bezalakoa. Bai, iritsi Ba, nintzen... ekizu enraiatu ginela, ez? Horiek izango dira gure promoak, zuek. Jo, hau ez jarri promo bezala mesedez. Baina pirekin, klaro, jendea sartzeko gero. Iritsi nintzen Moskorra nere bikotian etxea. Moskorra. Piripi, ez, digamos. Bai. Piripi edo... Ta, a ver, Moskorra es en plan lamentable, baina... Pozik. Baina pozik. Sartu nintzen lota, eta behitu zitela inoiz gertatzen, Ba, emateunez, sonambulo ez nahi nintzen, Neri gertatzen zait, bai. Ba, ekiz esango zuen. Eta Junitzen beste ere komunea- mozkortzen Hori joa, oikoa da, klasik, tio. Hori klasikoa da. eta bueltakuan, nire bikotian gelan sartu berren, Ez. Batetik hankorroska, bestetik... bere gurasoan gelan sartu nintzen. Oia okupatu du, hori da txarrena, benetan. Baina, oean eta dana. Ez. Oira irizten ari nitzala, bera eta esan zin. Julen, ondo zaude? Atea zin da... Eta Wow. horrengo goizean, goizean. Konfiantza Buah, zegoen, ja. eskojonatzen, be, nik izan lotza. Osa, harreman oso ona dakau, Eskerrak, Eskerrak ez zinela behan sartu, Ja, ni... Hori pentsatu nuen eurrengo egunean. Ni pentsatzen eban, karo, esan duenean komunean, pues, egin zuela txisa edo zer Bai. lekutan. Eski, Bai, Ez. gertatu izan zait. Zenin nahiko sonambula naiz, batez ere, dauz aholako gauzak, sonambulismo hori, ez dakit, sarriagotan eragiten didatenak, ez? Eta bata da, moskor sartzen mana zoera, eta beste batzutan da, urduri baldin manago, urduri sartzen mana zoera, ez naiteke sonambula. Eta aurrekoan gertatu zitzaidan, udan, nengoela de los putos nervios, aurreko udan, pandemia, Bai. geundela ondino ere, ez da los nervios, eta altzatu nintzen sonambula, eta bapaten esnatu nintzen, eta txise egiten nengoen, esnatu nintzen txise egiten nengoela en el cubo de fregar. Wow! Bueno, gitxienez. Bai, oso ondo. Baina. Apuntatzen eta dana. Nabile mentio, pero... Wow. Bai. Ba, honekin bukatuko dugu. Bai, zor dazkau kamara atzian daudena golaiten. Korta, ja, está desvariando. Baina beti gertatzen zaigu, hau. Justo, ebagi behar dugunean, ja. Orduan ateratzen da dana, hartu da konfiantza bat, eta ordua dana gorenera. Gu gure zaio nite deuna behatziterritan aztega. 2 ordu lehenu geratzea, hartzitugu zerbezak, ja itzein berreko dana itzeite deu, ja pixkat berotzean ian asuntuan, ordu naztega zaioa. Egin barko dugu hori. Apuntau. Apunta aukera. Ba, eskerrik asko etortzagatik dira. Eskerrik asko Zuei, gomidatza digan. A tomar por culo por ahí.